Narratioak, Nafarroako gobernuak azaldu digunez, ez dira hitzarmenaren edukia edo ez dira negoziazio eduki bat. Gainontzeko aspektuetan esaten duguna da 1.500 euroko soldat eduki beharko luketela gerokultore, 1.592ko jardunaldia urtean eta baja porite kontingentzia komun horiek 100% komplementatuak egotea. Orain ez daude eta honek esan nahi du gaixo dauden langileak ez dutela kobratzen 100%, eta honek aldi berean esan nahi du horren soldata kaskarrekin 60%-arekin ezin dela bizi, eta orduan sendatu gabeko langileak eta gaixo dauden langileak lanera doazela. Hezbollak gaur baieztatu du talde xiitako egungo lider Hassem Safiedin hilik dagoela. Hezbollako erabaki politikoetarako organo goreneko burua zen Safi Aldin eta irailean hil zuten Hassan Nasrallaren lekukoa hartzeko hautagai nagusietako bat zen. Israelgo armadak atzo gauean jakinarazi zuen hilaren hasieran hil zutela Safi Aldin Beiruten hegoaldean egindako aire erasoetan. Gaur arratsaldean ohar baten bidez baieztatu du talde xiitak Safi Aldinen heriotza. Arratsaldeon, Ernaiko 133 kide jasotako isunen eta gorren harira abiatuko duten epaiketa prozesuaren inguruko xehetasunak eman dituzte gaur goizean Amaiur Egurrola eta Markel Rio Gazte antolakundeko bozeramaileek. Prozesu judizialaren hasiera data jakinarazi dute. Azaroaren 28an izango da. Auzitegietara jo du Ernai Gazte antolakundeak Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jarritako isunei helegitea jarri ostean. Gasteizen izango da lehen epaiketa azaroaren 28an. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailaren aurka abiatu duen prozesu judizialaren xehetasunak eman ditu Ernaik asteazken honetan. Gogoratu dezagun pasaden maiatzean antolakundeko 100 kide baino gehiagoren aurka izunak jarri zituela Segurtasun Sailak 2023ko irailean 2 protesta ekimenetan identifikatu ostean. Esaten dugu desproportzionala eta arbitrarioa izan dela gure aurkako isun hauen prozesua, ohikoa izaten delako horrelako egoeretan prozesu judizialak abiatzea. Kasu hauetan epaiketa bat egoten da, frogak aurkezten dira eta horren ostean heltzen da epaia. Gure kasuan berriz, Segurtasun Sailak berak erabaki du zein motatako isunak nor isundu eta hauen prezioak zeintzuk izango diren. Horregatik esaten dugu erabat bidegabea eta desproportzionala izaten ari dela Ernairen aurka abiatu duten operazioa. Segurtasun Sailaren helburua Ernai ekonomikoki itoz, politikoki desagerraraztea dela nabarmendu dute, eta azken urteotan hainbat kolektiboren aurkako jazarpen estrategia baten barruan kokatu dute. Badela, bestelako Euskal Herri baten alde lanean ari garenon aurkako errepresio kasu bat. Kasu honetan, Ernairen aurkakoa izan da, baina helburua gazteria independentista osoa jopuntuan jartzea. Ernaik ezinbestekotzat jo nahi izan du egoera horri neurria hartzea, eta isunen aurkako helegiteak aurkeztea eta prozesu judiziala abiaraztea erabaki dute. Borroka bide horretan aurrera egiten jarraitzea dagokigu. Eta bide horretan kapitulo berri bat zabaltzera goaz, hain zuzen ere, azaroaren 28an epaitegietan zabaltzera goazen prozesu judizialaren bitartez. Horiek horrela Gasteizko administrazioarekiko auzietako epaitegian izango da lehen epaiketa, eta autu politikoa dela azpimarratu dute. Azkenik adierazi dute, hurrengo hilabeteetan Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak bere burua defendatu beharko duela. Eusko Alderdi Jeltzalearen lurralde zuzendaritzen berrikuntza prozesua aurrera doa. Gipuzkoari dagokionez Donostiako Gros auzoko asanbladak Eneko Goia alkatea proposatu du Gipuzkoa burubatzarra zuzentzeko.
Espainiako Defentsa Ministeritzak Nafarroako Parlamentuko ordezkari talde bati Bardeetako tiro eremua bisitatzea aukatu die. Egoera gaitzetsi eta azalpenak eskatu dizkiote Ministeritzari Geroa Baik eta Izquierda Unidak. Bardeetako tiro eremura parlamentuko bisita bati jarritako betoari buruzko azalpenak eskatu dizkiote Defentsa Ministerioari. Geroa Baik eta Izquierda Unidak azalpenak eskatu dizkiote Espainiako gobernuari Nafarroako parlamentuko ordezkaritza batek Bardeako tiro poligonoa bisitatzeari uko egiteagatik. Bere iluntasuna salatu dute eta betotzat jotzen dutenaren arrazoiak asaltzeko eskatu diote. Usue Barko senatariak Defentsa Ministerioari goi ganberan egin dio galdera. Modu horretan, Barkosek aurkeztutako ekimenean azpimarratzen denez, pasaden irailaren 9an, Nafarroko Parlamentuko Mahai eta Lehenuden Batzarrak parlamentuko ekimen bat tramitera onartu zuen, landa garapen eta ingurumen batzordeko ordezkaritza batek Bardeetako tiro eremura bisita egin zezan. Horrela, instalazioak eta bertan burutzen diren praktiketarik eta militarrak lehen eskutik ezagutzeko. Bai eta tiro eremua dagoen ingurune naturalean sor daitezken balizko kalteak ere zeintzuk diren jakiteko. Geroago, urriaren 17an, Defentsa Ministerioak erakundearen bisita debekatu zuen. Horretarako arrazoi operatiboak argudiatuz. Hildorretan, Geroa Baik tiro poligono horren aurka dagoela berretsi du, eta ulertezina eta irrazionala iruditzen zaio erabilera militarra izatea, eta ez erabilera zibila, parke naturala eta biosfera erreserba izateko bokazioarekin bat datorrena. Zentzu horretan Izquierda Unidak azalpenak eskatu ditu ere, baita bertan egiten diren jardueren informazio guztia ere. Getxoko udalaren aurrekontuak onartzeko ituna adostu dute AJak, PSek eta PPek eta horri lotuta hitzartu dute 10 udaltzain lanpostu sortzea. Udalak erabaki du ordea soilik 5 ezarriko diela euskara eskakizuna. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak joan den irailean emandako ebazpena aintzat hartuta erabaki duala, ebatzi baitzuen udaltzain guztiek ez dutela derrigorrez euskaraz jakin behar. El Correo egunkariak zabaldu du berria. Lapao enpresak uko egin dio Osakidetzarekin dituen kontratuei eta aurrerantzean ez ditu kudeatuko Arabako eta Bizkaiko anbulantzia zerbitzuak. Eusko Jaurlaritzak atzo baten bidez adierazi zuenez, Osasun Sailak eta Lapao enpresak akordioa sinatu zuten, zerbitzua era ordenatuan bukatzeko azaroaren 30 baino lehen. Edonola ere, Jaurlaritzak argi utzi nahi izan du anbulantzien zerbitzua bermatua egongo dela uneoro etenik gabe. Donostian tentsioa izan zen nagusi astelehen gauean egian kaleko afari solidarioak taldea janaria banatzen ari zen bitartean. Hainbat bizilagunek, tartean PPko bizinegotzik, auzoan bizi duten segurtasun eza salatu nahi izan zuten. Egoera afari hauek jasotzen dituzten migratzaileei egotzi diete antza bereziki magrebitarrei. Irutsuloko hitzak grabatu zituen irudiak eta komunikabide honek islatutakoaren arabera, azken hilabetetan kaleko afari solidarioen aurkako mezua zabaltzen ari omen da. Donostian astelenero afari solidarioak ematen dizki kaleko afari solidarioak elkarteak kalean bizi diren herritarrei. Bada aste honetan egi auzoan afariak banatzen dituzten tokien eta ordu berean elkarretaratze bat egin zuten segurtasun eske. PPko zinegotziak ere bertan ziren, sare sozialetako kanal batzuetatik antolatu zuten elkarretaratzea.
Astelenero gaueko 9 aldera afariak banatzen dituzte Donostian. Kalean lo egiten dutenentzat, afaria prestatzea. Eta gu taldeka antolatzen gea eta eskaintzen diogu jateko ez dakaten. Antolatuta gaude Donostian zehar 3 taldetan, Egian, Alde Zaharrean eta Menamaran. Kalean lo egiten dutenak, gehienak gizonak eta adina gaztetik 50, 60 urte arte badaude. Irutxuloko hitzak adierazi du azken hilabeteotan kaleko afari solidarion kontrako mezua zabaltzen ari dela, kalean dauden magreftarren kontrako kanpainak sustatuz. Iragan azaroan ere Donostiako Alderdi Popularrak afari solidarioak debekatzeko eskatu zuen segurtasun faltari erreferentzia eginez. Osoko bilkura baina ez zuen babesik izan. Aldarri horiei eutxiz astelenean elkarretaratzen izan ziren Donostiako udalean dauden PPko 3 zinegotziak, Borja Koro, Minas, Jorge Mota eta Vanessa Belez, eta kaleko afari solidarioko kidei alde egiteko esan zieten baita ireindu ere Irutxuloko hitzaren arabera. Elkarretaratzea antolatu zutela jakinda afariak orduz aurreratu zituzten bereiekin ez batzeko, baina afariak banatuta bertan gelditu ziren hainbat kide eta laguntzaile. Elkarretaratzeak ez omen zuen baimenik eta ertzaintza agertu zen. Bi aldekoen artean sortu zen tentsioa baretzeko ertzainak sartu ziren bi taldeen artean. Jarraian hainbat minutu zirenak entzun ziren. Afari solidariokoei osalazuei ere lapurtzea, osalazu ere uzkitik bortxatzea edota joan zaitezte popatik hartzera bezalako irainak egin zizkieten. Orduan afari solidarioen aldetik arrazista zikinak oiukatu zuen norbaitek. Ertzaintzak harengana jo eta 3 gazte atxiki zituen, identifikatu egin zituzten baina atxilotu gabe. Tentsio handitzen ari zela eta ertzaintzak agindu zuen 50 minutuan lekua uzteko. Testuinguru horretan migratzaien aurkako sare sozialetako kanal horietan esan dute, astelenero egingo dituztela elkarretaratzeak afari solidarioak banatzen dituzten ordu eta toki berean. Horren aurrean afariak banatzen dituen taldeak bilera bat egingo du egoera aztertzeko. Arrazakeriaren eta fasismoaren gorakada kezkatuta hainbat kolektibo kexatzen ari dira, abuztuan Donostian eta iragan larunbatean Pasaian. Eta 97 pertsona daude etxegabetze egoeran Gasteizen Caritasek plazaratutako datuen arabera. Etxebizitza lortzeko zailtasunak arazo estrukturala direla azpimarratu du erakundeak. Caritasek urriak 27ko etxerik gabeko pertsonen egunaren harira inor etxerik gabe kanpaina plazaratu du. Bertan egindako Gasteizko bizitegi bazterketaren errealitateren azterketa propioa aurreratu du. Plazaratutako datuek aurten Caritasen bulegoetan bizitegi ezegonkortasuneko 187 egoera erregistratu direla aitortu dute. Pertsona zein familia hauen 18% erroldatu gabe zeudelarik. 187 hauetatik 75ek familiei dagozkie eta 122 bakarrik dauden pertsonei. Gasteizko Caritasek aitortu duenez, etxe bizitza eskuratzeko zailtasuna arazo estrukturala izateaz gain, dokumentu erregulartasuna lortzeko dituzten oztopo administratibo eta legalak nabarmendu ditu. Konfederakundeak gainera, aterperik ez dutenak emakumeak direnean, bizitegi bazterketaren ikusezintasuna sortzen duela eta diagnostikoa zein erantzunak bilatzea zailtzen duela aitortu du. Konfederakundearen esanetan, hirian ez dago baliabide nahikorik bizitegi bazterketako egoeran dauden pertsonentzat. Erakundeen erantzun ezak, kaleko egoeran dauden pertsonak espazio txikietan egokitzera bultzatuz. Honek pribatasun eza zein pilaketak sortzen ditu, bizikideen artean tentsioak eta liskarrak eraginez. Arazoak ongizate fisikoari zein emozionalari eragiten diola argi utzi du gainera. Hau horrela, Caritasek dei egiten du arazo estruktural honi sakon eta konpromisoz heltzeko eta benetako integrazio prozesu bati aurre egiteko. Gainera, igandean plazaratuko duen kanpainan, indarrik gabe, galduta eta noraezean sentitzen diren pertsonei, Caritasek elkartzeko eta entzuteko leku bat eskaini nahi die, bidean laguntzeko helburuarekin. Nafarroako gobernuak alokairu eskuragarriko 280 etxebizitza eraikitzeko asmoa du Iruñean. Atzo sinatu zuten proiektu hau gauzatzea ahalbidetuko duen protokoloa Joseba Siron hiriko alkateak eta Begoña Alfaro etxebizitza gazteria eta migrazio politiken kontseilariak.
gure gazteek baduten, beraz, eskubidea hemen haien bizitza eraikitzeko eta horretarako benetako aukerak izan behar dituzte. Jakin badakigu etxe bizitzaren arazoa ez dela egun batetik bestera soluzionatuko, baina benetan uste dugu hori dela jarraitu beharreko bidea. Greenpeaceek salaketa ipini du Espainiako Auzitegi Nazionalean, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuaren aurka, Guggenheim Urdaibai makroproiektua dela eta informazio gehiago dauka Xabi Alok. Greenpeace erakunde ekologistak iragarri du salaketa jarri duela Auzitegi Nazionalean, Espainiako Gobernuaren eta Eusko Jaurlaritzaren aurka. Kostaldeko legea ez betetzea leporatu die erakunde ekologistak. Pasa den larunbatean milaka herritar batu ziren Gernikan Urdaibain ezarri nahi duten Guggenheim makroproiektuaren aurka. Horren aurrean, Eusko Jaurlaritza bere horretan mantendu da eta proiektuari eutsi diotela adierazi du Maria Obarretxena bozeramailea. Egia da manifestaldi batzuk egon zirela, badakigu iritzi kontrajarriak daudela, baina beti adierazi dugun bezala gobernu programan dagoen egitasmo bada, ez da bakarrik museo bat, askoz gehiago da, baiara baten bizi berritasunari buruz dagoen proiektu bada, eta esan bezala, entzute aktiboa jarriko digun martxan, prozesu bat egongo da, eta guretzako beti esaten dugun bezala, eta etorkizunerako eta herri honentzako epe luzerako proiektuen gainean, kolaborazioa, akordioa eta elkarrizketaren bidea izango da gurea, eta bide horri ekingo dio baita ere Jaurlaritzak. Bien bitartean Greenpeace erakundeak iragarri du Espainiako gobernua salatu duela kostaldeko legea urratzeagatik. Greenpeacetik jada gobernua salatu dugu kostaldeko legea aldatzeagatik proiektuari bidea egiteko. Kulturak eta naturak eskutik joan behar dute. Greenpeaceek Auzitegi Nazionalaren aurrean jarri du Espainiako gobernuaren trantsizio ekologikorako eta erronka demokratikorako ministerioaren eta Eusko Jaurlaritzaren aurkako demanda, zehazki Muruetako paduren babes eremua 100 metrotik 20 murriztea salatu dute. Gaur goizean aurkeztu da Bilbon Herrigora ekimenaren Euskarari Puzka kanpaina, bertan izan da Xabi Alo. Herrigorak Euskarari Puzka kanpainaren aurkezpena egin du Bilbon, bertan izan dira Bilboko euskalgintzaren hainbat gonbidatu, tartean izan dira besteak beste Jose Angel Iribar atletikeko atezain Oia eta Oiana Bartra bertsolaria, eta Nafarroako Ager eremuan euskara uzpotzen jarraitzeko dei egin dute. Ager eremuan ari gara euskarari lurra ematen, euskaltegietan, ikastoletan, ikastetxetan eta baita hortik kanpo ere. Lurralde zabalean euskara libre edatu dadin elkarrekin puzka dihardugu. Herriz herri eta esparruz esparru, kirolean, aisialdian, hizkuntza paisaian, kulturan, agerrean euskara hasia da loratzen. Eta horregatik jarraitu behar dugu ureztatzen, indarrez eta osasunez hasi dadin. Ekonomian, Nafarroako egoitzetan, 22. greba eguneko deia luzatu duela sindikatuak, gaur goizean Iruñean egindako elkarretaratzean izan da Irun Errejano. Elak erresidentzietan beste greba egun bat deitu du hitzarmena aurrera ateratzeko, 22. greba eguna da egoitzen sektorean 2021an negoziazio maila ireki zenetik, sektoreko langilek Nafarroko aurrekontuetan lanbaldintzak hobetzeko behar diren partidak sartzea eskatu dute. Sindikatuak gerokultorentzat 1.500 euroko soldata eta urtean 1.582 orduko lanaldia bermatuko duen hitzarmena eskatu du. Arratsaldean elkarretaratzeak deitu dituzte hemen Iruñean eta Tuteran, eta sindikatuak gehitu duenez, mobilizazioekin jarraituko dute lan hitzarmen propio bat lortu arte. Elak beste greba egun bat deitu du gaur Nafarroako erresidentzietako sektoreko lehen hitzarmena lortzeko. Sektoreko 22. greba eguna da 2021an negoziazio maila ireki zenetik. Langileek egiaztatu dute lanbaldintzako betzea ez dela lehentasuna Nafarroko gobernuarentzat. Nafarroko gobernuak eta administrazioek orokorrean erabaki dute hau bezalako sektoreak enpresa pribatuekin kudeatzea, enpresa pribatuek kudeatzea,
askotan putre funtsak diren enpresa pribatuak, eta horrek dakarrena da zerbitzuaren prekarizazio bat langileen prekarizazioarekin batera. Orduan, argi ikusten dugu, hau ere ezin dela izan mantendu daiteken eredu bat, eta horretan Nafarroako gobernuak jarri behar du soluzioa, eta soluzioa partida presupuestariak jartzea da. Sindikatuaren esanetan, klasearen eta generoaren ikuspegitik, beharrezkoa da langileek hilabete bukaerara iristeko baldintzak lortzea eta lanaldi iraunkorrak izatea. Eskatzitugun hobekuntzak batez ere jardunaldiaren ingurukoak, soldataren ingurukoak eta bajetan komplemento ekonomikoa egotearekin doaz lotuak. Ratioak ere hor sartuak daude, baina ratioak Nafarroako gobernuak azaldu digunez, ez dira hitzarmenaren edukia edo ez dira negoziazio eduki bat. Gainontzeko aspektuetan esaten duguna da 1.500 euroko soldat eduki beharko luketela gerokultorek, 1.592ko jardunaldia urtean eta baja porite kontingentzia komun horiek 100%era komplementatuak egotea. 2025ko aurrekontuan negoziatzen ari diren gobernuari eta talde politikoei eskatu die horretarako behar diren aurrekontu partidak sartzeko. Ez dago mai negoziatzailerik aurreikusita, proposamen berririk ez dagoelako. Beraz, sindikatuak argi utzi du mobilizazioekin jarraituko duela. Nafarroako Hezkuntza Departamentuak mahai gainean jarri duen azken proposamena motz geratzen dela iritzita urriaren 29erako greba deialdiari eutsi egiten diotela jakinarazi zuten atzo Hezkuntza Publikoko sindikatuek. Zenbait aurrera pauso eta hobekuntza egon direla aitortu arren, uste dute mobilizaziorako arrazoiak badaudela oraindik. Carlos Jimeno Nafarroako gobernuko hezkuntza kontseilariaren eskaintzan hobekuntzak onartu arren, irakaskuntza publikoko sindikatuek urriaren 29erako deitu duten grebari eustea erabaki dute. Sindikatuek adierazi dutenez, ez dute saiarekin hitzordu berririk adostu, naiz eta kontaktuan jarraituko duten. Jimeno sailburuak hitzorduaren aurretik iragarri duenez, saiak onartu egingo ditu sindikatuek helarazitako proposamen batzuk. Va a aceptar algunas de las propuestas que las organizaciones sindicales han trasladado, en concreto una bajada lineal de ratios en educación primaria, para primero de educación primaria de 23 alumnos y alumnas, y asimismo otra medida que se acumula al paquete de las medidas ya trasladadas, que es una rebaja en la formación de 35 horas, en la formación institucional de 35 a 25, así como analizar casos singulares, casos individuales en la educación secundaria obligatoria para el análisis de las ratios en esa etapa. Asimismo, con respecto al alumnado mayor de 55 años, siempre que se dé la permanencia en el centro se asegura las retribuciones de este profesorado, si bien se organizan o se vinculan las sesiones que no se dan clases, las sesiones que se reducen para dar clases, se vinculan a proyectos, a trabajos, a recursos que se puedan establecer en los centros, a programas. Si bien al profesorado mayor de 58 años, se les reduce 3 horas, es decir, 3 horas para el trabajo personal sin definir, como en el momento actual, y 3 horas que se incorporarán para proyectos y para trabajo, fundamentalmente por la sobrecarga que aluden las organizaciones sindicales. Hala ere, sindikatuen iritzia oso bestelakoa da hezkuntzak egindako hobekuntzei dagokienez. Sindikatuen ustez, hobekuntza horiek mobilizazio garrantzitsuaren bidez, baino ezin izan dira lortu. Ze ikusten ari gara mobilizazioarengatik hobetzen ari direla, hobetzen edo, baina oraindik ez dela nahikoa. Oraindik dugu mahai gainean murrizketa bat, hau da, 55 urtekoek edo gehiago dituzten ordu horiek kendu nahi dituztela eta lan berriak egokitu. Eta gero bestetik ez dugu ikusten hezkuntzaren etapa guztietan ratioen jaitsiera linealik gertatuko denik. Hori oso importantea da, eta gero bestetik egonkortzeari dagokionez ez dago deus ere, eta gero bestetik ere soldataren aldetik, hau da, erosalmena berreskuratzeko ez dagoela inongo mugimendurik. Beti pinpon partida horretan gaude ez, hemen Hezkuntza Departamentuan esaten dute funtzio publikoaren eginkizuna dela, eta funtzio publikoan hori dena geldirik dago. Sindikatuek argi utzi dute lanean jarraituko dutela, greba eguna eta gero haien lan baldintzak hobetzaren alde.
Amaierara iritsi gara, informazio gehiagorako gure webgunea eta sare sozialak dituzue eskuragai. Txopeten zure bila bestiarekin agurtuko gara. Arratsaldeon pasa.